erronka bati aurre egiten ari zatzaizkio, etengabeko eraldaketari. Aldaketa honen gakoak hauexek dira, pertsona trebatuak, pertsona konprometituak, pertsona geldiezinak. Direktibo 21, Euskadi 2006-2009 enpresa lehiakortasuneko eta gizarte berrikuntzako planaren estrategia ildoetako bat da. Helburua, Euskal erakundeen kudeaketan bikaintasuna sustatzea da. Direktibo 21 badakigu talentua landu egiten dela. Zuzentzeko beharrezkoak diren gaitasunak zeureganatuz, zure enpresaren lehiakortasuna hobetuko duzu. Jakintza trukatzeko foro batean parte hartu. Ikusiko duzu zure ideiak baliagarriak direla, egia bihurtzen direla, balioa dakartela. Imaginatu, jokoaren arauak ezarri, kudeatu, antolatu, desberdintzearen formulak bilatu, bideratu zeure enpresa baliorantz. Direktibo 21 barruan burututako ekintzetako bat, Euskal klusterretako kideak trebatzea izan da. Kluster prestakuntza ekintza, beste urrats bat da klusterretako politikarekin eta berrikuntzarekin daukagun konpromisoaren bidean. 1980ean, Michael Porter gidari izanik, Eusko Jaurlaritzak klusterren politika abiarazi zuen. Egun, 12 dira Euskadiko klusterrak. Benetako berrikuntza eragileak direnez, ekintza honen bidez prestakuntza eskaini nahi dugu pertsonengan, lidergoan, taldeengan, estrategian, berrikuntzan. Direktibo 21. Profesional talde batek, zeu eta zure enpresa ahalik eta gehien ustiatzen lagunduko dizu. Prestatu berritzeko. Etorkizuna zeuk erabakitzen duzu.